Bueno, hau Donostiako Tabakalera da, Tabakalera soinuetan erakusketan gaude, eta mendik antzinera soinu desberdinak bizitu edo esperientziatuko ditugu. Soinua egiten dugunean argia pizten da! Soinu artea azken finean soinua materia gisara erabiltzen duen artea da. Eta orduan erakusketa osatzen dituzten 12-13 obrek hori dut amankomunean. Soinua erabiltzen dute materia prima modura, ez? Gizon bezala erakusketa hau da soinua eta arkitekturari buruz, bai? Espazioak ere bai, gelak eta etxeak ere badaukaterako soinua. Suitzako artistanek izena du pelang, hemen lan egiten zutenean, erabiltzen dituzten kutxa hauek bai, beraien janaria uzteko, zauzen sukaldea. Orduan artistak erabaki izan, jarriko ditugu takilabek lurrean, eta nik asmatuko ditut olako dispositibo. Hori dauzkate 1.000 metalezko esferatxo. Honek funtzionatzen du mugimenduarekin. Orduan pertsona sartzen denean, aztenean bolatxoa botatzen. Erakusketa ireki ginean gomidatu genituen bi neska itsuak zirenak. Eta kasu honetan, nola dauden bolatxoak botatzen diren hasieratik bukaeraraino, segiden jakin zuten, hone dauzka ez dakiz eman metro, eta paretak dira horrelakoak, baldosazkoak. Artistak bakizu nola esplikatu ziren, zehazkin, ze soinu egingo du? Azaltzeko errantzian bada, izoztutako euria bezala. Gelan zehar, bakoitzak egin zarata, eta ikusi dezagun ja zenbat motor jartzen ditugun martxan. Artistanek izan du Will Scream Show. Da lehenengo aldi egiten duena erakusketa bat leku itxi batean. Zergatik, berak egiten dituena normalen dire kalean gertatzeko gauza. Berak sortzen ditu eskuzeren makinatxo batzuk eta jartzen ditu kalean. Eta horren jendeak kaletik pasatzelakoan edo zarate egiten duenean, bai, makinatxoek dute erantzun nola. Little helpers, bai? Laguntzaile txikiak. Motortxo batzuk, mikrofono batzuekin, zarate egiten bat dugu, erantzuten du. Esperimentu txiki bat, bai? Hemen badago, gelau utxik dago, baina fondon dago beste zera instalazio bat, da entzuteko gela bat. Eskatu diogu mundu osoko 12 musikariri egiteko konposizioa, bai? Baina arkitekturarekin zer ikusia duena. Joango gara mugitzen, baina bakarrik belarriak gitatuta. Badago hango gelan leku bat, nondik ateratzen den soinua. Horrean ja topatzen duzuen, baina begiek itzali egin. Bueno, badago esaldi bat arte sonoran edo soinu artean eta ebiltzen garenak eta berriz errepikatzen duguna eta da idazle baten erraten duena belarrek ez dutela betazalik. Alegia, zerbait ikusi nahi ez dugunean begiek isten alditugun bezala belarrek ezin ditugula behin ere itzaldi edo tapatu. Mugitu egiten delare bai, vibratu egiten delako bai, soinua azken finean vibrazioa delako. Eterako artistanek izan du Marcello Liberato. Bakizu gure belarria dela labirintu bat. Antzeko ideia erabili, labirintu bat sortzeko eraikinaren barnean. Birtziklatu eraikinean topatu zituen material pila bat. Hartu eta jekin labirintu hori osatu. Entzuteaz gain, eta duzuen mugitu, hor da duen objektuak, eta ikusi soinuaren nola aldatzen den. Ikasi dut nola funtzionatzen duen soinua eta vibrazioa. Eta urduri jartzen naiz vibrazioarekin. Hormetan gordetan dago musikari ateratzea bezala. Bakarrik soilik belarriekin entzun beharrean, proposatzen zuen gorputzarekin entzute ere bai.
Niretzat orain soinua diferentea da, musika entzun dugu eta egon gera isilik entzuten. Entzuten da potologoa bezala, ez? Dena da holako. Bakizu jaio aurretik amaren tripan gauderan dena entzuten dugu modu horretan. Sorpresa handia izan da, ni etorri nahi zonea arte arloarekin lotuta egongo zelako, ez? Eta ikusi du zientzia arloa eta entzumenaren gaiakin lotuta dagoela. Orduan gu hain honekin justu hasi, naiz? Interaktiboa da berez soinuaren faktore horrengatik eta entzuleak behar dituelako. Entzulerik gabe ez zelako ez erakusketa baina ez daren musikarik, ez? Azkenean gure belarrik sortzen dutelako musika.